Nondik ateratzen ditudan datuak, ba, ezagunak diran datuak eta DIFek berak manejatzen ditunak eta euroregioan eta nolabait Madrid, Vitoria, DAX bezala ezagutzen den zati horretan egin diran analisietatikan. Y-koa ez da bakarrikan hiru hiriburuak konektatzeko, baizik eta Madrildikan datorren azpiegitura bat da eta iparraldera doana eta iparraldetikan gero Parisera doana. Beraz, guztia kontutan izan behar ditugu. Aipatzen duenean nolabait oposizioak 4.5 milioi direla egia da, baina horiek dira bai Madrildikan datozenak eta hiriburuetan mugituko direnak. Baina horiei gehitu behar zaie nazioarteko bidaiariak eta horiek ere aztertuta daude. Nazioarteko bidaiariak iparraldera bakarrikan doazenak edo bordeleraino iritsiko direnak edo baita ere Pariserano iritsi daitezkenak. Guzti horiek zenbatzen baldin baditugu azterketa bietatikan Europak badituenak 8 milioietara iristen gea. Eta baita ere kontutan izan behar dugu, ba, beste txostenetan agertzen direnak eta direnak ba, merkantziek garraiatuko direnak, ba, badaudelako baita ere trafiko batzuk aurre ikusita. Beraz, guzti hori kontutan izan da, zenbakiak ateratzen dira. Gero martxan jartzen danean, horiek izango dian gutxi edo gehiago, ez dakigu. Baina aurre ikusten direnak txostenetan daude eta ziur daude guztion eskura. Beraz, ez dira asmatutakoak eta publikoak dira erabat.